Amaitu da helduen jolasa? Oh, bai, umeak izaten jolastu nahi dugula erabaki dugu. Mirentxu, jolastu nahi duzu gurekin umeak izaten? Umeak? Mil esker mai, baina berandu nabil eta... Hori esaten dugu helduak izaten jolasten garenean. Bai, hori eta ez. Oh, ez. Bai. Joko! Umea izatea da munduko gauzarik onena. Umea izatea eta Jokoren moduko lagun bat izatea unibertsoko gauzarik onena da. Ondo! Hau, zer da, plastikoa edo beira? Plastikoa. Beira. Pup.